Sare nagusian aurreko egunean esan genuen bezala, guk Ertzaintzaren presentzia eskatzen genuen, beldur ginelako, oraindik ere ikusten genuelako egoera ez zela ematen ertzainik ez egoteko, egia da lasai joan garela, baina hori bai aurrak kendu behar izan ditugu hasieran, bada ezpada gertatu zitekena gertatu zitekela, bada ezpada hori egin dugu eta gurekin sartu dira pixkat berandu xeago. Bestalde oso oso pozik, ikusi zuen bezala konpainia geroz eta handiagoa gara, geroz eta gazte gehiago hartzen dute gurekin bat, eta uste dugu horrek azkenan pixkanaka jaia berdintasunean gozatzeko bidera eramango gaituela. Egiteko asko dago oraindik, esker beroenak eman nahi dizkigu gurekin egondako instituzioei, geroz eta alderdi gehiago, politikari gehiago bat egiten dute eta oso pozgarria da guretzat hori, baina bai eskatu nahi diogu Hondarribiko udalari, Gipuzkoako Foru Aldundiari eta Eusko Jaurlaritzari abiatu ditzala alden neurrian eztabaidak, elkarrizketak, modu diskretoan edo modu irekian, norberak ikusten duen bezala, baina Jaizkibelek beti esan duela, pres dagoela elkarrizketarako, beharrezkoa ikusten dugula momentu hauetan, eta beraz, bide horretan jarraituko dugu, baina ezin astu, 20 urte bete ditugula, oso pozik gaudela, gaztetzen ari den konpainia bat dela, indarra hartzen ari dena, geroz eta jende gehiago datorrela gu agurtzera, gutxalotzera, eta pertsona guztien indarrika bezingo genukela aurrera egin, beraz, eskerrik beroenak urte guzti hauetan gure ondoan egon direnei.